Santo Kirita, tipo liberatua da, nahi duen tokin ibiliteke eta nahi duen gisara. Neska lagunai esplikazio bat ematen dio ara, etxean taba egin behar ean hemen egingo detaba. Etxean taba egin behar ean hemen egingo detaba. Ez nuke traba gutxi egingo, lurrean etzan da trabez. Nor etorrika airean eraman, naiz baneukaten tamalez. Maialen esan behar badutu esan guztia mesedez. Silveirak ez baitauka lanikan, baina etxerik ere ez. Silveirak ez baitauka lanikan, baina etxerik ere ez. Sustrai anta hemen sentitzen baita, beti jefen moduan. Etxean esaten du bilera batu lalako orduan. Ona etorrita zelatan dabil, bazinaren akorduan. Ia bilera bukatzen danta sobren bat jasotzen duan. Ia bilera bukatzen danta sobren bat jasotzen duan. Bilera dela, lana dugula nik beti kompromisoak. Etxean bota aitzakia eta nolako dardarizoak. Sobren eizan ibiltzen naiz ni, hortara zorroztuz soak. Baina oraindik ez dira asmatu Donostiko txorixoak. Baina oraindik ez dira asmatu Donostiko txorixoak. Jokinek eskolan esaten du, konbentzituta zeharo. Nik kaleko unibertsitatean klase bat daukat gaur, klaro. Eta onera arro etortzen da, bere papar bere zango. Resistentzia ze resistentzia da azpeitiarrik ez badago. Resistentzia ze resistentzia da azpeitiarrik ez badago. Kaixo ikasleok, aspaldien aiz, zuen aurrean jarduten. Baina gaur behintzat etorri naiz ta saia zaitezte entzuten. Nire lagunen ondoan nago, resistitzen erantzuten. Zuek berdina pasa beharrik eduki ez dezazuten. Zuek berdina pasa beharrik eduki ez dezazute. Alaiak ere zenbat aitzaki, berdin uda, berdin negu. Irakasle data zinegile izan akaso obedu. Ala esaten du tximeletekin,
oraindik ere gaudegu. Bigarrena ja festivalean presentatu behar dugu. Bigarrena ja festivalean presentatu behar dugu. Richard Gerre baietz esan duta, Julia Robertsek ebai. Gazteak berriz jardungo gara, gure borroka ontan guai. Aitzakiona aurkitu duta, izan naiz iristeko gai. Bulebarrean grabatu nahi nun, pintilin pausata jarrai. Bulebarrean grabatu nahi nun, pintilin pausata jarrai. Beñat berriz da hombre orkesta, olakorik nun topatu. Laban suizo bat bezelakoa, horren beste doai batu. Bersoa punto komen kamarak, aurretik han preparatu. Ta dena berak egin dezake kantatu eta grabatu. Ta dena berak egin dezake kantatu eta grabatu. Bersoa.comen gabiltza, egunean egunean, kamara eta bersolai gisa, aldegun jardunean, baina persona bakarrarekin aurkitzen aizutxunean, aterkian ork jarririk ez dut euria azten dunean, aterkian ork jarririk ez dut euria azten dunean. Ametxek ere izahdiakin, ez dauka hainbeste lanez. Egia esan ez errezak isindikatuz eta lanez. Baino izatez horren poeta, ta persolari ondanez. Horaritzen da bere buruai esplikazio emanez. Horaritzen da bere buruai esplikazio emane. Nere buruai esplikazioak aitortu dezun antzera, eta entzun ze esplikazio eraman dedan etxera. Ama gaur berriz Donostiara joan behar dut atzera, bulebarreko erlojuari ordua regulatzera, bulebarreko erlojuari ordua regulatzera. Eguraldi ederra daukagu bederen, daukagu bederen. Horregatik hainbeste turista gaur hemen. Mikrora hurbiltzeko horren beste hemen. Zure ausardia nahi nun ustea nabarmen. Gaur zipai hori ez da azalduko hemen. Gaur zipai hori ez da azalduko hemen. Seguru ote zaude ala izango dela, ala izango dela. Zure atzean jarri gaitezke bestela. Defenditzeko amets da tipo itzela. Uste alduzu horiek guztiko direla. Zipaioak euskitan euliak bezela. Zipaioak euskitan euliak bezela.
baina bertxolariok tapatuta gaude, tapatuta gaude. Tapatuta ez daudenak hortxe parez pare. Aurretik tapatuko balintuzte hobe, pentsazazu eguk ze solidaridade. Nola bustitzen diren herriaren alde, nola bustitzen diren herriaren alde. Eundaka pertsona euripean urtzen, euripean urtzen. Gule oro baitaude laguna laguntzen, ea eundakak diren milakak bihurtzen. Justizia bihurtzen baita da bengo zuzen. Gukazkabarrak ere ez gaitu beldurtzen, gukazkabarrak ere ez gaitu beldurtzen. Ahotik ausart dena, ez naiz ni bakarra, ez naiz ni bakarra. Esan nahi zuena da bestela koldarra. Esan nahi zuena da bestela makarra. Neri hotzak bakarrik sortzen ditardarra. Bulebarrean ola oizen kaskabarra. Bulebarrean ola oizen kaskabarra. Olago kaskabarra ta akabo denda, ta akabo denda. Jaimak aguantatzerik Huseini gomen da. Baino mudanerako gertu gaude benda. Eguzkiantzat egin diot Fatimai ofrenda. Olago kaskabarra Bilbon izaten da. Olago kaskabarra Bilbon izaten da. Nahikoa Bilbotarra, nola dugun Xabi, nola dugun Xabi. Arrokeria behintzat bota du ugari. Gorputz handia dunak ahoa ere handi. Lizentzia hori usten zaiona parrari. Emaiozu musu bat zure buruari. Emaiozu musu bat zure buruari. Baina ondoari da kantuan kolpetik, kantuan kolpetik. Uste altzen un gaizki egingo nuenik. Nik babes hartzen dut bere aldamenetik. Autoestima hortaz esan dezakenik. Lau zentimetro azida txapeldun danetik. Lau zentimetro azira txapeldun daneti. Azi deitzen alzaio aurrera egiteari, aurrera egiteari. Azi deitu oizaio inguru denari. Azi etzara inoiz egingo zuxabi. Baino talentu hori ekarri opari. Etzaiozue deitu Xabi Silveirari. Etzaiozue deitu Xabi Silveirari. Beraz, bera azida txapeldunen trazan, txapeldunen trazan. Bere buruan lortu duen konfiantzan. Buruari zaio sekulako martxan. Orain kanta dezaket
Pariseko plazan. Zazpitxapel baditu berez ipotxazan. Zazpitxapel baditu berez ipotx batzan. Kantatzera altzoaz Parisko plazara, Parisko plazara. Sarkozi entzutera joango da ara. Sarkozi tani ongi aski moldatzen gara. Beniat Sarkozi orain joan da Holandara. Parisen ta Madrilen aiko erraza da. Parisen ta Madrilen aiko erraza da. Parean ari zaigu jendea aspertzen, jendea aspertzen. Etorri direnean ze pentsatzen zuten. Ondo doan seinale hasi da atertzen. Saio honekin ez dut gehiegi ulertzen. Berriz hasi aurretik eseri gaitezen. Berriz hasi aurretik eseri gaiteze. Gure onda jalea, itz ez da kantuz emana. Eskertzen dugu aitzera bildu den jendean dana. Zoriontzen dugu zuen jarrera eta elkartasun lana. Injustizia atertuko du besarkada handi bana. Denak ez ditugu jo igual erdi zerdi. Itzerdia bihurtu nahi gendun izerdi. Begiaren katean izan kate begi. Besarkada handi bat kondenatu eri. Ta Josek zion gixan, segi eta segi. Uda berria berriz bihurtu dan egu, baina udan bezala gaur bero gaudegu. Zuen jarduerak ze delitu ote du, ez bada izatea beste onere du. Egurra eta musuak maite zaituztegu. Egurra eta musuak maite zaituztegu. Baina isilduko dut nirean. Ez dute zertan berdinak izan, ekintza eta idea. Nola jokatu ez dakienak zuen gandu adibidea. Etzaiak argi uzten baitigu borroka dela bidea.
Naiz eta zuzen bidea, hemen ez dihoan zuzen. Naiz eta zaituzten lotzen, naiz ta gaituzten urruntzen. Naiz eta gure begiak amorruz diren lurruntzen. Zuen pozen zuen minen bihotzen eta gorputzen. Samine saiatzen gara bertxoen bidez xamurtzen, berriz etortzen badira, erasotzen ta beldurtzen, berriz eseriko gara, ez garelako makurtzen, berriz eseriko gara, ez garelako makurtzen. Zenbat euskaldun eta zenbat belaunaldi, ote da urte zurte borrokatzen ari. Bihar berriro izan euri edo argi, taldean aurregingo diogu goizari. Zutabeak jartzeko askatasunari. Besarkada haundi bat hitzaren beroan, hemen nahi zaituztegu gaur eta geroan. Etzaitezdela bizi oien esperoan, eta joatekotan ez joan behintzat doan. Lotuta dauzkatenak askatzera joan.